euskeraz irakurriko dut. bueno, <coughs> gaur e, elkarrekin Podemos taldeak bere osoko zuzenketa aurkeztu dio Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuei, bimila amazazpirako aurkeztu dituzten aurrekontuei. E, gure osoko zuzenketa honetan, E, ja emandako azalpenak argitu egiten ditugu eta luzatu egiten ditugu e, geure arrazoien inguruan horrelako zuzenketa bat edo beraien eh vuelta ematea e, azaltzeko, ez? E, ikusten dugulako aurrekontu hauek ez direlako behar bezain sozialak edo behar resko, beharrezkoak diren sozialak, ikusten dugulako baita ere gobernuak ez duela izan inolako borondaterik e, bai fiskalita, fiskalitateari buruz hitz egiteko eta e, hainbat e, gastuei buruz hitz egiteko edo hainbat gastu kentzeko. Baita ere, gaur eta bihar artean, e, berre, laureun da berrogei, e, baino zuzenketa gehiago aurkeztu dizkiogu e, aurrekontu hauei. Zuzenketa hauen e, bueno, zenbakia mila e, bosteunda ladoita mar da, e, putxi gutxi gora bera e, aurrekontuaren euneko amalaua. Horrek zer, zer esan nahi du e, aurrekontuaren sortzi eurotik, euro bat zuzendu egin dugu edo e, bere lekua aldatu egin diogu. Baita ere, sail guztiei sartu zaizkie zuzenketak eta baita ere hainbat enpresa publiko eta e, leku autonomoei. Ideia bat e, izan dezazuten, ba, alderdi popularrak eta eusko alderdi jeltzaleak egin duten akordia, hogeita bederatzi milioikoa da. Eta geure zuzenketak, mila bostuen dalar hogeita mar milioikoak dira. Adibidez, ikusi dugu nola bakarrik e, goi karguei euneko amagostean soldata jisten, ba, e, milioi bat eta erdi e, atera egin dugula. Edo e, asesoreak erdira jaisten, bi milioi gehiago atera egin ditugu. Horrela, e, argi geratu da aurrekontu sozial e, batzuk aurkeztu zitekeela ez? E, orain, azalpen gehiago emango dizkizuet e, aurrekontu guk aurkeztutako zuzenketei buruz. Aurrekontu sozial bat, e, soziala, aurrekontua sozialagoak egiteko, familiai zuzendutako partidak eguneko sortzean hilo egin ditugu. Baita ere, ikusten dugu nola, igo daitezkeen eguneko zazpian eskuntzarako partidak. E, zazpi milioi gehiago beketan. Unibertsitatera zuzenduta ez dihoaten beketan. Eguneko lauren da hogeita abost gehiago berdintasun politiketarako eta eguneko bederatzi koma bosta igo dugu dirua mm, bermatzeko, dirua e, diru zarrerak bermatzeko errenta, errenta. Hogeita, amazazpi milioi. E, baita ere, hainbat e, politika sozialekin e, erlazionatuta dauden beste partia batzuk, eguno kamasortzian igo egin ditugu. Baita ere, e, <coughs> e, kapital irteera sektore e, privatura e, moztu egin dugu, ama bos eta ikusi dugu nola eskuntza publikoa onuratu daitekeen honekin, irukuma bos milioi eman daitezke Euskal Herriko Unibertsitatari, milioi bat e, aurre eskuntzaren edo milioi, milioi, bat baita ere eskuntza proiektu entzat. Ikusi dugu ere nola aurre kontu proiektu razionalago bat egin daiteke. Ia hori eta milioi atera ditugu e, beharrezkoak ez diren gastuak eta zerbitzu publikoen funtzionamendura afektatu egiten ez dituen gastuak mozten. Ne, protokolo gastuak, dietak, propaganda, publizitatea edo baita ere segurtasun pribatua adibidez. Horrela, hogeita mar milioi atera egin ditugu. Baita ere, lehen azantuan bezala, goi kargoi eguneko amabosta e, jaitzi daitezkeela soldata ikusi egin dugu. Hainbat, e, proiektu e, gelditzea proposatzen dugu, adibidez, e, bueno, e, gaztizen egin daitezkeen gaz prospekzioak, donostiko pasantea edo leioako tranbia. Horrela, amazortzi milioi atera azitezkeen eta beste hainbat lekutan e, jarri. Ekonomia produktiboan, beratzi milioi edo hainbat enplegu planetan. Eta baita ere, abiedura handiko trenari buruz hainbat aldaketa sartu egin ditugu. Uste dugu, e, goi kostuetan dagoen, egin da, hau eta mangoz milioiko partida gelditu egin behar dela, e, eraikitzen ari diren tramoi buruzkoa, eta baita ere, oraindik eraiki gabe dauden tramoi buruzko obrak, berroita bar milikoak, gelditu. Egin behar direla, ikusteko lehenengo nola, obrak nola listatu egiten ari diren, eta baita ere, honen e, onura soziala. E, beraz, labur bilduz, ikusten dugu horrelako e, zuzenketak aurkeztuz eta horrelako aldaketak sartuz kontuetan, aurre aurrekontu aurre kontu sozialago bat sartu ziteke, egin zitekela eta e, esko jarraritzak ez duela porondaterik izan horrelako e, eredu soziala ez delako bere eredu soziala. Eta baita ere argi ikusi da, ba, erreforma fiskala beharrezkoa dela eta erreforma fiskal honek hainbat eta hainbat onura ekarriko zitu, zituela aurrekontuetan eta eh, endudatu gabe lortu genezakeela diru gehiago.